Gaur ez dut baino gela garbitu. Naiz erosketetara joan. Arroparik ez dut zabaldu. Umea ere ez dut eskolara eraman. Bakarrik nago. Eta prest armaren katua zapaldu eta tiro egiteko. Tiro egiteko irudimenaren arresiari. Ireki dadin eta pirritan etor daitezen pasaitza proposak lerrootaraino. Ainhoa! Zu altzara bere ama. Bai, zer gertatu da? Bizilagunak deitu dute. Zeure senarra kotxean daukago atxilotuta. Neskatila makila batekin jodu eta auzokoek berehala deitu dute. Ondo zaudela estana. Eramantzazu hemendik urrun mesedez. Eramantzazue! Egun hartan, bertan hartu nuen salaketa jartzearen erabakia. Lehenago ere egonda nintzen polizia etxean. Bazuten haren berri, baina nintzen inoiz salatzera ausartu. Ezertarako balio izango ezuelakoan. Aurrak kenduko dizkizut, entzun, kendu egingo dizkizut. Eta nik sinesten nuen. Zeure aita hilko dut, hil egingo dut. Nik enuen lagunik. Enuen inolako harremanik nire familiarekin. Ez zidan uzten. Bakarrik nengoen. Bakarrik eta umeekin. Etxetik eskolara eta buelta zuzenean. Hori zen nire bizitza. Eta nire senarra noiz azalduko zen itxarotea. Eta nola azaltzen zen. Salaketa jarri ondoren, lanean hasi nintzen. Jende berria ezagutu nuen. Umeekin oporretara ere joan naiz. Ez nintzen inoiz ere lehenago oporretara joan. Indarkeria prozesua gainditzen duzunean, guztiak hobera egiten du. Oso gogorra da. Alduntze lan handia egin beharra dago. Ordura arte ezertarako balio ez duzula uste duzu. Eta hori gezurra da. Oso emakume ausartak gara.